Kaixo lagunak, gaurkoan Bidasoa ibaiaren ertzeetan, baina Berti Zaranatik Amaiur aldera ekingo diogu bideari. Eta bide honetan zerekin egingo ote dugu topo. Garai bateko jauntxoen toki eta natur parajeak zalantzari gabe, eta horrekin batera hainbat herri eta garai bateko monumentu eta mende asko atzera egin arazten gaituzten jauregiak besteak beste. Edozein kasutan, Elizondora bidean hainbat herri txiki eta toki kuriosorekin topo egingo dugu, baina zalantzarik ez daukagu gaurko zati ederrena, edota behintzat guretzako simbolikoena izango dena, Amaiur izango dela. Elizondotik Amaiur aldera ekingo diogu, eta Baztan ibaiak lagunduta, aizue, Gorraiz zain izango dugu, baita Otsondo bera ere, tira dozein kasutan gaur, geure helmuga, gorriz jantzitako, kolore gorria hasten duen bailara hauetako tokietan azkena Amaiur izango da zalantzari gabe. Bizikleta gaineko ibilbide hauek Nafarroa ezagutzeko aukera ematen digute eta bide horretan tematuta segitzen dugu. Gaurkoan Malerreka aldetik Berti Zaranara egin dugu eta handik bide eder bati heldu izan ere, Bidasoa eta Baztan, Bailara, Urbide eta Erreka bazterrek bide eder gehiago erakutsiko dizkigute Elizondora bidean eta handik noski Amaiurra bidean. Izan ere, Amaiur eta Amaiurgo gaztelua, Amaiurko monumentua, Nafar historian lekuko benetan garrantzitsu eta kasi garrantzitsuena da. Lehenengo geldialdia Berti Zaranan egingo dugu Nafarroako ipar mendebaldean kokatzen dugun udalerria, Malerreka ibarrean, Baztan Bidasoa eskualdean eta kontzeju hainbatek osatuta. Beste garai batzuetako jauntxoen arrastoak nabarmenak dira. Eta inguruotan natur ondarea, abentura zaleentzako, abentura parkean oski eta beste hainbat kontu interesgarrirekin egingo dugu topo. Berti Zaranak nolabaiteko atea zabaltzen digu, kolore gorriz jantzitako indianoen eta ez indianoen etxe dotore eta historia handikoen bidean barrena. Kaixo, Itziar? Egunon. Zer moduz? Ongi. Bai. Abentura bada Berti Zaranean bizitzea? Bai, egunero abentura berri ditugu, bai. Bueno, abentura ezberdinak badauzkagu, Berti Zaranako esan dezagun artisau, sorkuntza eta produktuen denda dau. Bai. Irulegiko eskua, nola ezin falta, ezta? Hoxe. Hau bai abentura, azken garaietako, ezta? Bai, berri polita izan da. Eta okerrez banaiz, inguruetako... Bai, hiru emakume dire eta haiek egiten dituzte testua, ilustrazioa eta dena. Ikus dezagun pixka bat. Bai, zonaldean baditugu hainbertze artista eta... Eta hemen ikusten dugu Irulegiko eskuaren kontakizuna. Bai. Bueno, interesgarria eta akaso etxeko txikienek ere behar bezala ikasteko, ezta? Hoxe. Diotenez gainera, baten batek esaten du ez dela euskara, baina baskoia ere bada. Bai. Hau da, orain dela demora dezente atzera egin ezkero, tira, beste proto euskara bat edo izango zen, ezta? Eta idazten zala, ez? Eta idazten zela, eta Nafarroan. Bai. Zer gehiago, ikusten dugu Irulegiko eskuarena? Gero baitugu adibidez, zonaldeko beste emakume honek, agurtzenean duezak egiten ditu ere ilustrazioak sorginkeriaren inguruan batez. Badirudi gainera, garai batez behintzat ustea zabaldu dela sorginak
itxusiak, gaiztoak, ilunak, ez da? Hoxe, bada garaia ja beste ikuspuntu batetik hartzeko. Eta hau ere, eskualdeko... Bai, Zugarramurdin bizi da gainera. Zugarramurdiko egila da, ikus dezagun pixka bat. Ilustrazioak ikaragarri politiek dire, a ber, bai. Oso originalak. Bai. Eta emakume sortzaileak, ez da? Bai. Zuzeu ere artisaua zara. Bai, ni egurra lantzen dut. Egurra lantzen duzu? Eta denbora luze daramazu, egurra lantzeko sortzaile lanetan? Hon ez da ez edo nolako ibilbidea, ez da? Bueno, harin pasatu da. Bai. Zer moduzkoa da artisauaren bizi modua? Bueno, zaila da, nik hemen den daududanez, bueno, bizitzeko aukera handiagoa dute, artisautzaren inguruan, bestela oso zaila da, ez. Akaso bide berdeak, halako turismo jasangarriak esan dezagun, balio du baita ere, ez da? Tokian tokiko garapen hori nolabait bermatzeko edo? Bai, ez, tokian daudela, ezagutzeko ze gauzak egiten ditugun, ze ekoizten dugun, eta bai, garrantzitsua da. Ekoizpen horretan, aipatu dugu artisau lanak, egurrarekin aritzen zara lanean, argizaiolak ere ikusi ditugu, mitologia, ipuinak, baina jatekorik ere ezin da falta, ezta? Hoxe. Zer ekoizten da zonalde honetan, xabelak meset edo ez dakite alako zizkamizka gozoak, zer daukagu? Haragia oso ona da. Eta gero badugu ere ekoizleak, mermeladak, gaznategi pilo ditugu, sagardutegi bat ekologikoan, ardo xuri ere ekologikoan, gero eta ekoizpen gehiago dago. Eta antzematen da, jendeak badaki, etortzen da produktuaren bila, ala bertan ezagutzen du? Gehiengoan ikuste dut bertan ezagutzen duela. Bai, hombre, badakite Nafarroan bildotza edo gazna dagoela, baina adibidez mermeladak edo bertze produktua berton ezagutzen dute. Beraz, gonbitea luzatuko zenuke, Bertizaran aldera, Baztan aldera ere gerturatzeko... Dudik gabe. Bai? Zer aurkituko dugu bertan? Leku eder bat. Leku eder bat. Oso jatorra eta paisai bat eta etxe batzuk eta dena oso zainua. Armarriak, garai bateko bizimodua, baina gaur egungo ere bai, ezta? Bai, hoxe. Ederki, Xiar. Zorte honena. Bale, zuri baita, Bai, eskerrik asko segituko dugu bidean, eta mila esker. Ondo izan, Xiar. Beste bat arte, aio! Mila esker, Xiar. Bai, zuei. Beste bat arte, ondo segi. Aio! Aio! Ez nago ziur, baina egun sentiarekin izango zen. Baztango bazterrak... Esan gabe ez dugu utziko, Bertizarana, Nafarroako bailara kantauriarretako baso natural zabalena kontserbatu dituena dela. Hau dela eta Bertizko Jaurerria Natur Parkea da, zalantzari gabe garrantzitsua bailararentzako eta bertako bisitarientzako ere. Magiaz beteriko leku hauek zeharkatzen, Oieregi, Narbarte, Legasa. Aurrera segituko dugu eta Bertizarana atzean utzita aurkituko ditugu beste mendeetako jauregi eta gaur egungo etxe dotore gorriak Iruritan Barrena eta Elizondo gurutzatuaz. Zer moduz? Ongitazu, oso ongi. Zengetorria. Zer, gazteluaren itzalpean, gerizpean, duzu Amaiurren eskola, ala? Bai, beti erraten dut, eta horrek balio digu, segurazki eskolako aurrei eta komunitateai gogorazteko nondi gatozen, ez dala? Hortarako dugu hemen ere kolorietako arbele derrau, gogoratzeko beti nondi gatozen. Eta segurazki gazteluari balio dio aurren irriak eta oiuek eta aritzeko, eta bizipoza ere emanen diote, segurazki. Bizirik mantentzeko. Bai. Amaiurko gaztelu mendi, ez da? Jakin dezan baduela segida. Galdetu nahi nizun, Amaiurren eskolan zuk badaramatzazu hamarkada 2 baina gehiago honezkero, 3, laster, akaso? Bai, instante. Eta ikusten dugu, hemen euskaraz bizi zaretela,
Noiztik, baduzue, ez dakit, referentziarik, txori txiki batek esan dit, Euskaraz eskola honetan nahiko goiztiar aritu zaretela, aintzat hartuta, garai benetan zailak pasa zirela, frankismoa, gerra ostean, hau eta beste. Bai, ez dakiguna da, gerra aintzinean ze gertatzen zen, baina gerra ondorenean sorik, badakiguna da, bueno, biztan dena Amaiurren sekula ez da galdu, transmisioa etxean egiten da oraindik ere, baina, gero bazen eten bat, eskolako tarte horretan gazteleraz aritzen ziren, eta bazen maestra bat Iruñakoa Yolanda, Ibarrola, hilzena, eta hura hasi zen Nafarroan de eredua publikan, hasten da legalki 87an, eta badakiguna da Amaiurren 87 baino lehenago, dagoeneko ari zirela aurrak euskaraz eskolan, bueno, maestroren militantzia, gehi familien babesa, eta aurren beharra biztan dena, bai? Bai, beraz, aspaldikoa da euskara hemen, bai. Esan genezake beraz, Yolanda maestraren lekukotza eta oroitzapen ere badagoela. Edozein kasutan, azken hamarkadetan ziur lan itzela egin duzuela, eskola txikitako maestraren alaba naiz ni neu ere badakit ondotxo, zentzu horretan, nola ikusten duzu herri txikiak, bailarak, eskolari gabe, hizkuntza bakarrik ez, bailarak ere bizirik mantentzeko nahiko zail ez da? Zail, bueno, bi zentzutan ez dela. Batetik eskolan aurrak egotea seinalera badela bizi indar bat, herrietan badirela aurrak. Eta hori da, bueno, ez dakit, oraina, etorkizuna eta dena. Baina bertzetik ere, haunitzetan familiek autua egiten dute herrietan ala ere gelditzeko, ez? Naiz eta, bueno, erakargarri zain daiteke momentu, bueno, gainera izaten da bola daka, momentu batzutan hiriaren bertze zerbitzu horiek eta bat, hain zuzen ere eskola dagoelakoz. Are gehiago, kanpotik ere etortzen da tarteka batean bat, eskola dagoelakoz, eta, bueno, bertze modu batean bizi nahi izatea, eta lasaiago, eta bertze, eta eskolak haunitze egiten du jendea herrian finkatzeko do gaztea, bai. Esan genezake, Amaiur beraz, bizirik dagoela, bizirik. Bai, sekulako bizi indarra duen herria da, auzolana, eta, bueno, referentzia handia da, baina horretaz gain beti gaztea Amaiurren, jo ere izan du beti gazteak Amaiurren bertan gelditzeko, aurrak ez dugu ezagutu inoiz aurrak Amaiurkoak joatea Elizondora, o bertzerrietara eskolara, eta bai, Amaiurrek bereziki, bai, badu olako indar bat eta, bai. Ondo baderitzozu, infernuko errotarantz abiatuko gara, ezakit, helduko garen. Animo maldagoiti, maldabeiti, markozu, gero aldrebez, baina ederra da parajia. Aleikinduko gara. Nora, eskerrik asko. Zuei, esker mila honitz. Eta ondo has dadila ikasturte berria. Bai, saiatuko, esker mila honitz. Ondo izan, aio. Bailara hauen biziraupena ziurtatu duten tresnak dira, zalantzari gabe, bertako herri eskolak eta bestelako azpiegiturak. Amaiurrera heldu gara bai, eta esango duzue, Amaiurren zerekin topo egingo dugu, noski baietz Amaiurko gazteluarekin, baina Amaiurko gazteluari buruz zer ote dakigu? Marian, Atxaldeon. Eta gazteluan non da? Gazteluaren errestoak. Arrastoak. Bai, herriaren bukaeran dago, baina gaztelua 1522an suntsitu zen. Bai, bertan, data hortan, Amaiurko guda gertatu zen. Amaiurko gudan, Nafarroko Erresuma azken aldiz defenditu egin zen. Nafarroko Erresuma galdu zen, eta ondorioz gaztelu guztia suntsitu ziguten. Gaztelu mendi ere. Bai, gure etxean betitik. Akaso askok ez dakite hori? Bai, gure etxetan gaztelu mendi deitzen diogu, zeren guziz estalia egon zen, 2006 arte. Ulertzeko moduan, ni gazteluaren lehendabiziko herriak 2006an ikusi nituen 30 urte nituenean.
Pentsa. Bai. Eta orain, begiratzen olako museoa duzuen? Bai, eskerrak oroimena, eskerrak aitatxek eta matxik kontatzen zizkiguten historiak, eskerrak historialari batzuk zioten, Nafarroa soberanoa izan zela, defenditu egin zela. Eta oroimen hori nola baitere transmititu egin zen, mendetan zehar, 1922an, lehendabiziko monolitoa eraiki hartio. Hori galdetu nahi nizun, ze Nafarroa existitzen zen. Bai, erresuma bat zen. Bai. Askok ziur hori ere zalantzan jarretzeko gaitasunera izango dutela, baina hementxe ditugu gure aztarnak, ez da? Zientziak objektiboki nola jartzen dizkigun datak. 1522 aipatu dugu. Bai. Hori da, datak, hori, erranduzun bezala, aztarnak agertu direlako, eta baita dokumentuak. Dokumentu askotan urteetan zehar, mendeetan zehar, eta Nafarroako Artxibo Orokorrean, 13 gazteluari buruz hitz egiten dute, eta Nafarroako Erresumaren defentsari buruz hitz egiten da. Data horiek, akaso, bat baina gehiago, kona etorri beharko luke, historia klase bat bera ere badelako hau. Mende batzuk, aurrera bagoaz? Bai, hemen gutxi gora bera da identitateak indarra hartzen dutenean eta dagoeneko hitz egiten dutenean Nafarroak gazteluak izan zituela eta pixka bat hori da simboloa, ez? Eta horri esker dagoeneko idazten hasten zelakotz 1922an eraikitzen monolitoa. Bai. Monolito hori bada nolabait gaur egungo belaunaldikok dugun erreferentzia, ezta? Baina hemen dokumentuek gauza zehatzak frogatzat ematen dituzte. Besteak beste, zer diote dokumentu hauek? Adibide bezala, esaten da, hemen testamentu berria lehendabiziko aldiz eskuaraz idatzi zenean, eta eskuaraz idaztea manatu zuen erreginak, hemen defenditu zuen erregaren alaba izan zen dagoeneko hor. Eta besteetan hitz egiten da, hori nola lurralde bat bat zegoen Nafarroa zela. Joana zari garen da, ezta? Bai, Joanaz, bai, mende horietaz ari gara, bai. Emakume referentziak ere badirelako, ezta? Badirudi gizonezkoak direla bakarrik historia dutenak. Bai. Eta Nafarroako erreinua edo behintzat Nafarroa horretan ere bada itzindaria zertxo, ezta? Bai, 1522an, ez 22an, 12an. 22an esan dezagun Amaiurko guda egin zen, bai? Eta txikizioa esan dezagun. Txikizioa, baina gerra 12an hasi zen 1512an, eta 1512an Nafarroako erregina Katalina Defua zen. Naiz eta historiara pasatu Juan Albret bezala, bera zen erregina. Eta horri bezala referentzia egiten diogu Aljibeak eraikitzen denean, emakume batzuk kontratatu zituztela, beraien soldata jarri zituztela, eta beraien abizen asko dira gaur egun Amaiurko etxetako izenak. Esate baterako? Irigoien, Etxebertzen hemen bertan dago, Salaberri, Arriada, hori denak beraien abizen bezala daude, baina gaur egun herrian etxe horiek existitzen dira. Hori oso datu interesgarria dela esango genuke. Segi dezagun. Bai. Eta helduaz pixka bat, honezkero, 1922, ze girotan gaude, zeia da, argazkiak ikusita, bai, gara historikoa, erlijioa ondo sustraituta ikusten da. Bai. Badazpada, ez da? Esaten da, erdaraz, Corporación de Monumentos Históricos de Navarra, horien artean Altadil zegoen, beraiek indarra egiten dute gogorazteko Nafarroako Erresuma Amaiurko guda, horri esker eta etxeetan historia bat bazegoelako eraikitzen da lehendabiziko monolitoa eta meza egintzen, emakumeak garaietan bezala bestiak, gizonkiak bestaldean, bai. Eta sosa jarri zituztela, ezta? Halako donazio kolektibo bat Nafarrak bakarrik, ala izan zen erreferentzia hau historikoki gogorazteko, bazegoen alako mugimendu bat? Foru Aldundia, bai, Gipuzkoa eta Bizkaiakoak ere bai. Hori oso datu interesgarria da, ezta? Bai, Foru Aldundiak ere eman zuen, eta hori da agertzen dena. Akaso garai hartan, Gerra Zibilaren aurretik, harreman estuagoa zegoen, ezta? Bai, Gerra Zibila gero hemen aipatzen da, ikusten duzen bezala, zeren 22an eraiki zen, eta 31an suntxitu egin zuten gaztelu monolito hori. Eta hor, agertzen da, Gerra Zibila, zeren Gerra Zibilako garaian euskeraz eta amaiurrez edo Nafarroako Erresumari buruz etzen hitz egiten hitz egiten balin bezen etxeko sukaletan eta isilean izaten zen. Bai, ezta? Bai, hori da. Ikusten dugu gainera, garaiko publikazioetan, ikusten da bazuela erreferentzia eta garrantzi historikoa. Akaso,
gerra zibilak nolabait apalduko zuena, eta beldurrez gutxiago aipatuko zena beste hainbat konturekin batera. Bai, hori da, bai, hori da. Azaldu iguzu, hemen agertzen den ornamenta, zer da? Hauek dira 1922ko lehendabiziko monolitoaren erresto batzuk, 31 suntsitu egin zelako. Eta hemen oso ongi ageri da, gaur egun 82koan ere bai idatzia da orduan bezala. Eta hemen oso ondo ageri da, nola harri horrek zulo batzuk dauzkan, eta zulo horietan letra horiek itxiki behar ziren. Eta letra bat bestearekin hitza egiten da, eta hitzekin esaldia egiten da. Gaur egun beste modu batean idatzia dago, baina letra berdinak, 82an etxarria TX-ekin idatzi beharko litzateke, baina 82an CH-rekin idatzia zen, gaur egun mantentzen da. Hori da, desberdintasun bakarra, nola idatzia diren esaldiak. Ederki, bagatoz, 36ra, data seinalatua. Hori da. 1522an galdu zen, gerrate bat, 36an beste bat. Bai, zein batean bai. Bai, eta hor daukagu Laguaxetaren berso famatuak hitz egiten dutela Amaiurreri buruz, gero beste pertsona batzuk kanpoan egon behar izan zuten Amaiurreri buruz solasiteko, euskaraz idazteko, hori da pixka bat hemen agertu nahi dena. Hemen daukagu Bataion Amaiurren seinale batzuk, Bataion Amaiur azken finean ez da amaiurtarrak zirela, baizik eta Bilbao defenditu zuen bataion horrek izena hemendik hartu zuela, identitate hori presentez daukatelako. Zerbaitengatik ez, gertatu zen gerra. Aipatzen zenuen erbestean, segitu zela Amaiurri buruz hizketan, hemen ezin zelako. Euskaraz ere erbestean edo isilpean etxean, garai berezi horietan erbestean zer aipatzen da, ze gorde nahi da? Adibidez, hemen dugu Jon Etxaidek idatzi zuen antzerki hori, eta bere izena Amaiur da, nahiko garbia dago, eta euskaraz, eta inprimatu ere bai atzerrian egin berri izan zuen, hemen ez zelako posible. Eta ez dut esango gaurko garaietara, baina nire kasuan urte horretan jaioa naiz, gaztea. Esango dugu, heldu gaztea. Hori da. Bai. Gatozen, garai gertuago horietara, 80. hamarkada, honezkero, gerra zibilatzean, gerra ostea, transizioa. 82an, eta ikusten da argazki horietan, tira ikusten da, ikurrak hartuta, gazte jendea ikusten da. Bai, 82an monolitoa berreraiki zuten Amaiurko gazte batzuk, gaur egun 80 urte izan dauzkatenak gutxi gora bera. Eta hori eraiki ondoren besta handi bat egin zen, bazkari batekin, eta hor dauzkagu Lizarrako dantzariak, eta horregatik daukagu Baztango trapua, eta Lizarrako trapua, Nafarroko trapua, eta gero hemen Jimeno Jurioren idazmakina, zeren berak idatzi zuen liburu bat, nahiko garbi dauna, Amaiur, simbolo de Navarra. Eta bere alarguna etorri zen museoa inauguratzerat, eta pixka bat hori da ez. Hemendik hasi zela benetazko jakin nahia. Ez jakin mina, baizik eta jakin nahia. Horregatik gogoan ekartzen dira, aipatu dugun memoria historiko guzti hori eta herriko alkatetzatik eskatu ziren indusketak egiteko gaztelumendi bat daukagulako, izena berak hitz egiten duelako. Eta aipatzen duzulako gaztelumendi horretan zientzia, tartan sartzen da bolondresak, gazteak, eta langileak. Arantzadik nolabait, helen atarian aipatzen gehonen eta non da gaztelua, hementxe, ezta? Hori da. Aurkitu zuten arantzadikoek nolabait atera zuten gaztelua, ezta? Atera zuten, hori da. Bere sustraiak behintzat, bai, ezta? Bai, atera zuten, zeren, lehendabiziko arresiak hemen ageri dira, hemen ikusten da nolari diren lanean, eta benetazko lehendabiziko arresiak 30 zentimetrota zeuden, eta hori egin zuten guk deitu genielako, beraiek ikusi zutelako mendiaren, orografia oso bitxia zela, eta dokumentuak ziotelako gaztelu bat izan zela. Eta auzolana? Bai, noski, bai Arantzadekoa, bai herritar batzu. Esan genezake Arantzadekoak Amaiurtar bilakatu zirela. Bai, naski erdiak, errango nuke erdiak, badutela bihotzan Amaiur pixka bat. Eta Amaiurtarrak Arantzadekoak ere, bai. Ez, sentitzen dut Amaiurtarrak Amaiurkoak, Baina zientzialari ukitua, bai, badakizu ezer den dindusketa bat, ze garrantzia duen, eta datuak gordetzeak zenolako heldulekoa eskaintzen dizun, gertakari historikoak
gertatu zirela, baieztatu baieztatzeko. eta inor zalantzan ez jartzeko. Hori da lortu duguna, bai. Hori da lortu duguna induzketekin eta gazteluaren errestuak hartzekin. Marian, ondo iruditzen bazaizu, Gaztelu aldera, abiatuko naiz. Bale, malda pixka badago hartu pazientziakin, Ederki, ondo izan, eskerrik asko. Aio. Bai, agur. Heldu gara bai gaurko helmugara eta ez edonolako tokira gainera. Izan ere, Amaiurra erromesaldia derrigorrezko erromesaldia da. Eta horri buruz beharrezko xehetasunak jaso ahal izateko museora gerturatu besterik ez duzue. Izan ere, Amaiurko konkista edota desegitea 1512 atzera garamatza. Baina Nafarroako konkistaren garai hartaz gehiago jakin ahal izateko onena bertaratu, ikutu, ikusi eta berri gehiago jakitea da zalantzarik gabe. Plazerra izan da, gaurkoan ingurune hauek zeharkatzea. Bertizaranatik bidea hasita, Baztanen barrena Amaiurko toki garrantzitsu eta kultu toki honetara heltzea izan baita gaurko erronka. Heldu gara gaurko helmugara eta Gorraiz inguru hauetatik gatoz agur esatera, atzean duzue Amaiur, baita Baztan aldea ere, eta kasi bidasoa ere ertzean ikus genezake. Gorraiz alde honetatik edozein kasutan jo genezake Otxondoko portu aldera eta bertatik orabidea Sorgindura, baita Zugarramurdi aldera ere. Eta bukatzeko bitxikeria bat, bazenekiten Gorraiz inguru hauetatik radiofrekuentziak diotenez behintzat kasi Balkanetaraino heltzen direla. Tira, gaurkoz besterik ez, badakizue, heldu gurpilei, heldu pedalei eta eman egurra.